Haupa bai, arratsaldeon. Indarkeria matxistari dagokion mozioa. Indarkeria matxista giza eskubideen urraketa larrienetako bat da, eta zuzenean eragiten digun arazo soziala. Lehentasuna da, indarkeria matxista pairatzen duten emakumeei eta haien seme-alabei prebentzio politikak eta programak esartzen eta arreta integrala ematen jarraitzea. Emakumeak prozesu horietan subjektu aktibo gisa kokatuz. Indarkeria matxista jasan duten emakumeei beharrezkoak dituen baliabide guztiak bere eskura dituela bermatzeko estrategia integral bat esartzea funtsezkoa iruditzen zaigu. Baita ezinbesteko baldintza ere. Ez bakarrik formazio aldetik, baizik eta komisaldegiko agenteen sentsibilizazioa, implikazioa eta bar. Bere bizikoa da epairik gabeko gune seguru bat sortzea, non emakumeak entzunak eta errespetatuak sentituko diren. Horregatik guztiagatik eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailari, bat, indarkeria matxista kasuen jarraipena egiten duten ertzainak, laneko bajak ematen direnean ordezkatuak izatea. 2. Durangoko ertzainetxean indarkeria matxista kasuak beti egoerak eskatzen duen bezala artatzea. 3. Indarkeria matxistaren kontrako unitatearekin koordinatzea edota beraiekin behar den momentuan harremana mantentzea. Eta 4. eta azkena, erakundeen arteko lankidetza handiagoa udaltzaingoarekin eta udaleko arreta integral espezializatutako zerbitzuarekin. Irakurri dugun mozioan eskatzen dugun bezala, Durangoko ertzainetxean indarkeria matxista kasuak beti egoerak eskatzen duen bezala, artatzea eta kasu hauen guztien jarraipena zuzena egitea, eta indarkeria matxistaren kontrako unitatearekin koordinatzea eskatzen dugu. Urtarrilako berdintasun kontseiluan esan bezala, eta han egon ziren guztiak entzun zuten bezala, hainbat izan dira indarkeria matxista jaso eta babes eske ertzainetxera hurbildu diren emakumeak, eta babesik sentitu ez dutenak. Guk ez dugu zalantzan jartzen emakume bat nola sentitu den, eta guk bai talde feministak eta bai emakume esandakoak sinisten jarraituko dugu. Posten gara, danok adostasun batera heldu izana, eta espero deigun identifikatu ditugun hutsuneak behingoz konpontzea. Eskerrik asko.